Off the Raptor euskal maketak gaitu zuen. Euskararik onena erabiltzen dena. 2019 urteko martxoaren 8ko greba orain dela hilabete gertatu zen. Gaur etorkizuna da. Zer gertatu da denboraldi honetan? Ona hemen albisteak. Baina gogoratu, feminismoaz kokoteraino bazaude, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Txan txan, txan txan! Au! Bai? Barkatu, barkatu! Pinganillotik esaten didate, aurten martxoaren 8ko grebari esker, bikini operazioa bertan bera utzi dutela! Gorda, borroka, feminista! Gorda, borroka, feminista! Gorda, borroka, feminista! Gorda, borroka, feminista! Martxoaren 8ko grebari esker kapitalismoa bukatu egin dela akabo kapitalismoa eta jende guztia mendira igo dela era jasangarrian bizitzera zer hemen ikus daiteke jendea bere baratza zein izango den erabakitzen. Lurra lantzen duenaren txat da. Tzun tzun, tzun tzun. Hispaniako erresuman, Ilenia erregina tronua lortu du estatu kolpe baten ostean. Bere lehenengo deklarazioak, hasta el mismo coño meteneiz, izan dira. Monarkia abolitzearena, beste bideo baterako utzi beharko dugu. Casa a mi amada tierra que me dio, nace su corazón aquí. Txan, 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 au! Bestalde, Euskal Herrian, Urkulluk esan du bere tonu alai horretan. Ez dut nire birua goi ikusten lehendakaritzan jarraitzeko, postua emakume batek hartu beharko luke. Orain, onintzan beita, lehendakari bihurtu da. Txan txan, txan txan, au! Maitasun erromantikoa, debekatu dutela, eta zer egingo dute praktikantekin. Polimaitasunera? Polimaitasunera konbertitu ez direnak, San Valentin konbentuetan sartuko dituzte sendatu arte. Eta besteak sendatu, sendatzen ez direnak, sendatzen ez direnak edo sendatu nahi ez dutenak, klandestinitatera bultzatuko dituzte. Emakumeek ez dute pink zergarik ordaindu behar eta bizitza ordaindutako diru guztia itzuliko zaie. Interesekin! Pim-pum, pim-pum. Igerokoaren telebistako iragarkietan odola agertuko da eta depilatzeko iragarkietan ileak. 9986/7384 legeari esker. Topa. Topa. Txan txan, txan txan. Au! Semaforoetako trafiko kamerek, piropoak esaten dituzten gizonak grabatuko dituzte, eta izuna beren etxera bidaliko zaie, beren aurpegiak tantakako teleberrian erakutsiz. Horrez gain, gidatzeko baimenean puntuak enduk zaizkie. Baina hori ez da guztia! Kotxe aparkatzean, emakumeak epaitzen begiratzen dituzten gizonak, kaleko argietako dispositiboek, kalambrea emango diete. Birritan gertatuz gero, delitua izango da. Txan, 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 txan. Au! Komunek txip bat izango dute.
Eta beti pertsona berak garbituz gero, garbitzen ez dutenei, irain lotxagarriak oiukatuko dizkiete. Txisa edo kaka egiten duten bitartean, beren esfinterrak ez du araziz. Ganura bako kutre hori! Matxirulo zikin nazkagarria! Txan-txan, txan-txan! Au! Nola? Zer? Ai, ama! Barkatu, barkatu, hau egia alda! Hillary Clintonek, Michelle Obamak, Alexandria Ocasiok eta Melania Trumpek beren polimaitasun harremana plazaratzera duzartu dira? Eta elkarrekin biziko dira etxe zurian! Lorategian, lau hormen artean sartu dituzte Bill, Barack eta Trump. Eta astean behin ogia botatzen diete. Trump, bere Trumpan jauzi da. Txan, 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 txan. Au! Brasilgo indigenek, Bolsonaro, ama lurrari eskaini diote, eta egaztien janari bihurtu da. Putreak, pozik daude, eta putreak, ere. Txan, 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 txan. Interbiuk orain, gizonen bularrak erakutsiko ditu. Eta Facebooken gizonen titiburuak pixelatuko ditu desiragarri egiak izateagatik. Jerry Tarzan, Jerry Tarzan! Tzin, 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 tzin! Au! Kirol kultural berria Euskal Herrian. Eiztariak eta toreroak harrapatzea intzuzen ere. Harrapakinekin alfombrak egingo dira, baina lasai! Jaionetan, kirolariek ez dituzte harrapakinak hilko, eta eiztari zein toreroek ez dute sufrituko! Txan, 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 txan! Au! Bueno, eta egia esan ez dago beste askorik, plazako gillotina berria, eta... Ez dago. Bideoa bukatu dugu, baina agian zuk feminismoa gaizki ikusten baduzu eta zuretzat ez dela uste baduzu, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Bai, bai!